Bueno, berez ni nire ikasketak ekonomista naiz, eta zenbakiekin daukata lotura eta harremana. Orduan ez dakit, naizta zenbakitaz hitz egin eta historiaz, hau da, idatziaz hitz egin, ez du esan nahi, zueien aurrekoai entzundakoa ez dut aipatuko ere. Hau esan da, azpimarratzen dut historia. Hau da, oain adieraziko dudana idatzita dago. Ez dut nik asmatzen. Ez da nire teoria bat, ez da asmakizun bat, ez da hipotesi bat, ez da ezer. Ez historia idatzia. Osa, hemen aurkeztuko dudana norbait idatzi du. Bai? Berunezko xafla batean, batzutan. Eta komertziorako erabilitako tratuak, datozte zenbakiekin. Eta eragiketa matematikoekin. Hau da, hizkera hori hizkuntza landu batean. Errepikatzen du. Hor, eskuriburuan ikusten dituzuen esaldiok, esaldi matematikoa idatziz agertu dira. Kristo aurreko 600 urte eragotik, eta zenbakiekin eta eragiketa matematikoekin datozte eratuak. Sintaxi batean, hizkuntza batean. Eta erakutsiko dizuet nola ulertzen dugun gure euskararekin operazioiek. Bai? Aurrea. Adibidez, ekizirran. Ekizirran hor dago zenbaki bat, astro bat eta kontzeptu bat. Gero ikusiko dugu bi aipamen ekizirranekin. Oraingoz horrela utziko dut. Eskua jartzen du zeren, hitz egingo dudana da eskueraz. Zer nahi dut esan eskueraz hitz egingo dudala. Ez dutela behar hitz egiterik baizik eskuaren hizkuntzaz. Adieraz dezaket eskuakin zenbakiak. Bale? Baina euskeraz. Ez erderaz. Horrekin bukatzen dut azkeneko orrialdea. 9 orrialdean jartzen dut. Bada euskeraz ezer esan gabe, zenbakiak euskeraz adierazteko era. Bada eskueraz ezer esan bage, zenbakiak euskeraz adierazteko era. Adibidez, abar, amar. Nola adieraziko zendukete, ezer esan gabe, euskeraz. Hola. Ez. Hola. Ez. Hola. Bai, hola. Hola bai. Zeren, abar da, amar. Osa, amar. Abak egiten duna. Maite, bai, abar. Lo que abarca es 10. Hau da esatea, abar, euskeraz, ezer esan gabe. Abar. Bat. Ba. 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 Erpuruarekin bakarrik. Bai? Ba, bai. Ba. Ez hola. Ez. Ba. Erpurua. Bi. Victoriez. Victoriez. Euskeraz. Euskeraz bi. Hortarako karri dut hau. Zeiten du hau. Biren ikurrak, kinua. Pintza. Bi. Pintzatu egiten du.
pika egiten du, bika. Eta bi hori, pika baino gehiago erakartzen duena, bihurtu, gizakiak bi errorrekin gauza asko egiten ditu, aditza asko, bihurtu, bide eman, gero ikusiko ditugu zenbat aditz dauden bikin. Irur. Irur. Nola esango zendukete euskeraz? Irun, irute, irule, hola ezer. Hola da latinez. Gestuak. Irulerez gestua. Hola da iru. Irur. Iru ariazteko da, jirabira, jirabira eta beduntz. Artilea egiteko gestua. Antzinatik artilea egiteko emakumeen gestua da irur. Eta horren aditzak. Iran bat egitea da irabia bat, batir, dan un giro. Ira. Ja, ekiz, esango izu ez zer den, y es giro, ekiz irran. Lau. Nola. Hola ez. Zer da laua euskeraz? La. Lasai. Lasai. Laua. Kuadrupedo. Bai? Laua. Lautada. Hola esaten da lau. Aurra, lau eginez. La ur. Ta bortz. Bortz da borobila esferiko. Eta bortza violento. Orduan, errepikatu, lau eta bost. Lau, bortz. Lau, bortz. Osondo. Euskaraz aizarete, zenbakiek adirazten. Orduan, euskaraz dakien bat, ez du ezer esan beharrik, besterik esateko lau edo bost, edo bi, edo bat, edo hiru nahi duda. Edo bat. Bai? Beste zenbaki bat. Zue galdetu? 6. 6 da internazionala. Sexua delako. Etxei. Egin etxe. 6. Xe. Bazkarian hitz egin dut. Zartorro. Xeekin. Zer da xea? Esku xea. Un palmo. Xeatza. Xeatza, bai? Hemendik, atzara. Xeatza. Xe da etxe. Osa, recinto, cierre. Xe, esitua, esia. Sei, txia. Bai? Zizbi, zazpi. Bi, bost. Bortzaz bi. Esan deke sei, ala xe. Sei, ezekin o ezekin? Se, esekin. Ese, etxe, zelako, etxe, ez da ez etze. Da etxe, seiti datorrelako. Ezitu. Ez, se. Xei ezin dezak. Bai, como familiaridad, oza, urbitasunez, xei. Los xei. Bilboko, hori, enkantaria, bai. Zizbi, hori, bi, ika, bortza. Bortzaz bi, zizbi. Oain, suerte ematen duna. Eta zuek esango zu ezen bakia. Sortzi. Eta zez nahi du, sortze. Zez nahi du. Sorte. Zoriak, zorionak. Zera zori gaitzak, zorionak, sortzi. Sortzi da, zoriaren ikurrak. Esku eraz. Bederatzi ez dator iberieraz, baina ni dakat hipotesia. Hau bai dela hipotesia. Oain arte esandakoa da, fijo horrela dela. Behatzia, ez da gertzen, iberieran idatzian, baina dinamika hori ikusi, ja asmatzen den, nola esaten den, eskueraz behatzi.
datorrelako bi erder atz. Bi erder atz. Bi erdiko atz. Hau zer da? Bi erderatz. Bederatz. Osea, bederatzi izaten zen horrela. Bai? Bederatz. Bi erpuru, erdiburu atz. Behatzi. Eta abar, esan duguna. Abar. Bueno, etxegarriena baika. Pitik dian dago. Eta hor gehi, hor dago, hor dauderak, bigesimalak baginean, eta norbait aipatu du, hankakin ere zenbatzen genitula zenbakia. Eta salerosketa autoratu baten esiritak egiten genuen, ez zutikan. Bai, orduan neukan, hogei zenbaki, agerian. Eta hor da, tripa goraz, lamanka gora jarrita. Hor gehi, denak. Dena gora. Hor goi. Orduan, errepikatu, batetik, hogeiera, euskeraz, ez zer esan gabe. Hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar. Bintzat, ez zarete alfabetoak. Jabakizu ez zer den zenbaki bakoitza. Hori irakurriko duzu etxean, baina manuala jarraitzen bai azue. Lehenbiziko gauza da nun kokatzen garen. Idatzi hauek Kantauri kolkoan agertzen dira? Ez dira Kantauriko kolkoan agertzen. Baizik Leon kolkoan. Nun dago Golfo de León, bizka geografia? Marsella inguruen. No? Marsella eta... Leon golkoa da Marsellatik Katalunia sagunto aldera. Hortik azaldu dira euskerako matematiko eragiketa euskarazko zenbakiekin. Eta nolatan agertu dira Leongo kolkoan? Greziarrak zeudelakoan tratuan. Eta zeren interesa zuten greziarrek, erromatar aurrekoak eta Kartagokoek, Iberiarekin, urrea. Urrea eta zilarra. Eta urrea eta zilarra salerosteko, erosteko eta beraiek ekartzen zuten beste gauza batzuk hona, pikin edo ulergarri zitzaien zenbaki eta joskera baten oinarrituta daude pakto horiek, bai? Ikusiko dituguna. Eta euskeraz ulertzen dituguna. Osake, guaz, oain dira 3000 urte, Golfo de Leonera. Adibidez, ikusiko duzu gero, Iberiarek, horiek zer dira, tribu batzuk, ez jakinak, hizkerarik ez zutenak, idazten ez zutenak, keba, ziren zibilizazio bat, eta zibilizazio bat, baina merkataritzan aditu bat, eta navegazioan eta merkataritzan, baina itxasoekin Mediterranean zehar ibiltzen zirenak. Bai? Etruskoen parean, baina Mediterranean guztin. Greziaraino eta Feniziaraino. Salerosketan. Eta daude estatu batzuk, toga eta gozoiek eta euskarazko hitzekin. Adibidez, Albazeteko togado bat, arizko togado bat, dio bere bularrean.
teguz, terrokak, geinke, bikiak egun. Errepikatzen dut, Iberiaraz eta jarri pixkat, orain dela 3000ko euskera. Teguz, gurekin, terrokan, trukean, geinke, genezake, bikiak egun. Irabazi bikiak, del doble, egun, gaur, gurekin. Osa, invitazio bat da komertziorako. Iberiarrez, baina guk ulertzen dugu, bikiak dela, bikiak. Osa, duploak lortzea egun, gaur egun. Bai? Eta terroka, troka, o entzuten zeltiarra bezala, trok hori esateik, edo hor baldintzatzen du signarioa, ez dagoako trok idazterik. Idatzi barzuten T signua eta roka, terroka. Terrokan, terrokaten, trokean. Baina batzutan itzuli behar da, ez hitzez hitz, zeren signarioa behartzen zaitu, gauza bat jartzea, eta bestea litzateke nola buskatzen zen hitz hori. Bueno, hori irudiak dituzue, zeinekin negoziatzen zuten urrea, zilarra eta hori. Eta ziren, greziarek ez ziren existitzen, Grezia. Ziren lakonikoak eta atikoak. Lakonia eta atika dira gaur egun Greziako bi lurralde portudunak eta hoiekin aritzen ziren Leon Golfoan salerosketan. Eta gaina sal, Iberiarraz da saldu, eta erok da erosi. Eta Grezia batentzako ulertzen zuen sal erok, dela terrokean ibiltzeko gotitea. Bai? Trokean sal erok. Gero, nola esan dizuet ekizirran zertzen, bintzat iran, dela irabira, bai, irabia. Ekizirran bi aipamen ditu. Bi aipamen, oraingo epigrafia norkitutakoa. Bata da Hueskakoa, Hueska, eta bestea Valentziakoa. Hueskakoa dio, orgeikelau ekizirran. Orgeikelau ekizirran. Orgeikelau, osea, da hogeitalau. Orgeikelau ekizirran. Eta Valentziakoa dio, ban ekizirran. Banin ekizirran. Bat egindako ekizirran. Eki, bakizu zer da Iberieraz? Ekizirran. Eki, zer den? Ekia, eguzkia. Zagau. Xuberoan ezateue, barranean eki. Ekine edo eki da eguzkia egoaldean zaten duguna. Berez, eguzkia da ekiak uzten duna. Eguzkia. Jornada completa, no? Ez dakit, uz hori, gero nijoa uz horrekin, arnasketa bide bat da. Baina, berez, sol da eki. Zeren, kei, bere palindromoa da humo, kiniebla. Hor dago nire teoria palindromokoa. Hitz bat, baldin bada, ek, nahitan nahiez, bestea dago ke. Komplementari, osagarri, antagonikoa, bata zentzu bakterikoa besteak, baina binomio hori erro guztietan dago. Eki, ek bada, ke da. Eta zer ikusia du. Ek da yin, edo txinatarrek esaten duen argitasuna, edo la parte clara, yin, la parte oscura, el yang. Bai, yin, yang, ikur hori ikusi zuen. Esan nahi du, parte clara argia, ekia eta kea. Eki, ke. Sagan dezake, Iberiar guztiko, o Mediterraneo aldeko, hizkuntza guztik, yin-yang esateko kontzeptua esaten zutela eke. Eke da yin-yang
eskueraz. Bueno, eskueraz edo Mediterraneo anatoliko hizkuntza honetan, bai? Orduan, ekizirran, 24 ekizirran eta ban ekizirran da urte bat edo 24 urte. Eta gainera, aipatuta dago Jupiter, bueno, bere izkeraz, neitin. Jupiter dauka 24ko orbita, bi orbita neurtuta, bazaukaten haue. Tontuak ziren, osea, zenbakiak daude neurtuta zenbaitegatik. Eta 24 eta 10 dira astro zikloak eta neurtuta. Abarkebi dira, abarkebi ilun, 12 hilabete, osea, urtea ere. Baina, beste adiera baten adierezitan. Ekizirran nahi dut, eta hemen takaztu argazkia, norbait jarri zuela punto referentzia bat, eta ikusi zuan eguzkia nola egiten du ira bat. Eta ira hori berriro azterakoan bere ikuspuntutik, berriro egiten zuen ira hori. Ira bulta. Ira bulta, ira bidez. Guk esaten dugu iretargi. Iretargi, ilargiak egiten duen ira bidez. Susmori duken, bai. Ba, ekiziran da, eguzkiak, ekiak egiten zuen urtebeteko bulta. Guk urte nondik hartu dugu? Ba, elurtetik. Osa, guk apirilean ikusten genuen, elurra urtzen zela. Eta nola apirilean, hasten zen betidanik, apirilean hasi da urtea, ez urtarrilean. Apirilean, hasten zenetik urtea. Osa, elurtea den hasieratik urtea. Baina, Iberiaren nortzetu den ekiarekin, ekiz iran. 24 ekiziran, ban ekiziran. Osa, kagu bat, 24, eta nola izaten zuten urteko zikloa. Gero, ez dakit, hau ez da mitoa, osea, hau akademiko, ofizial, mezua da, no se inventó el cero hasta el 1500, no sé qué. Gezur utxa. Zeroa bazeukate, badaukagu 1000 urtetik, gutxienez 1000 urte Kristo horretik. Idatzia, huts da zera. Baina zenbaki moduan ez da. Bai, Bai, zero matematiko. Zero. Bueno, dator beti ere esan dut, erroak baitez. Baitez nahi du, teori, ez dakit non esan du, teori da aditza egiteko era antzinako bat. Baite da asentir, afirmar, baite, jartzen du karga ergatiba en ese bai, baitez. Eta horretzen dira, zaldun batzuk, esateguela, bueno, conservación de caballeros mercenarios para matar más iberos o romanos. Zaldutik baitez dira. O sea, son caballeros consagrados para matar. O sea, baite hori da como juramento, promesa. Baitez, ni baitez banago, nire hitza eman dut, nire bizitza dago. Baitez hori izan du. Eta zure galdera da, bai, nola esan duzu? Huts. Ba hori esatea da, bai, bakarra. Bai, baina huts da puro. Edo hutsa, edo puro, edo ez intangible. Zentu horretan agertzen da uske, iberieraz, kreiente. Ez dakiz zer jankosa eta jankoaren uskeike. Uske ez dakiz zer. Ustai, anillo, agertzen da. Ustar, aipamen guztiak hor dituzula, ustekin da edo hutsa, anillo, edo hueco, edo intangible, edo creencia, edo uste dut, edo ustela,
Eta hor arnasa. Us arnasa bat da, baina ez ahokoa. Gaur gabean probatu. Zuen logeletan egitea us aina. Us aina. Hauakin ez. Sudurrekin. Us, su. Entzungo zuen, us, su. Hori euskera da. Eta hortik dator, hutsaren horrengo kontzeptua. Erdieroan, adibidez, aurkituko zuketen operazio bat, non arabiar batzuk erabili zuten hutsa matematikoa, adibidez, eragiketa bat, ez dakit zer egiteko. Orduan esaten da, sí, pero estos inventaron los árabes no sé qué operación de trigonometría para que el resultado fuera no sé qué. Hori ez dut esan nahi egia ez denik. Osea, huts hori, erdiaron asmatuko ez da, babiloniakoek erabili zutela huts hau zentzu honetan. Vacío, hueco, intangible, inmaterial, adierazteko o puro. Osea, hori ikusiko dugu pisuaren ondarrak hutsak ziren edo ez ziren hutsak. Hori ikusiko dugu, onderanetan. Erabiltzen da konzeptu hori. Huts, euskaraz bezala ez, huts puede ser hutsa edo puro. Oda, ondarrik gabekoa, neto. Zetakin ez ditzen ez da illa? No, 10 minutu, gero... Bueno, orduan, ikusi dezakezue hor, adibidez, txanpon honetan, iki da euskal aditz bat adierazteko neurketa. Kilikolo, iki. Iki egin da pixatu. Alde bat eta bestea pixatu. Ike. Eta kidetasun batea iztea da, kide, barra. Osea, kide da zatea balantzako zati bat, bestearen aina, kidetu. Kite berriro. Kite. Te asko daude euskeraz, baina fosilizatuak. Alte, kite, bite. Ikusiko dugu, pila bat daude, iberieraz, tekin bukatzen diren aditza ergatiboak. Utskide. Tiki egiten zuna, te, ergatibo, tiki da epaimaia. Gizon hau, lakoniko, bisuaren epaimaia da. Hau da, iberieraz tiker o teker zera. Te iki egiten zuna. Txamponekin. Txampon hau da, Kristo aurreko 5. mendekoa. Eta arsen aurkitutakoa. Arse da arrese. Arri se. Arri etxe. Recinto de piedra. Gaztelua. Saguntoin da Kriston arresea. Zeren gehitu diote, iberiar arse hori, pila bat zabaldu duten arresia. Baina bere garaian arrese hori deitzen zen Sagunto arse. Eta dakogun ibiziko txampon bat. Graziarrekin tratuan ibiltzen zirenak. Itzulera. Hemen jartzen du. Ar, se, tar, ki, ter, de. Arse, etar, kite, erter. Euskaraz irakurtzen badut, arrese. Etar da, ikusiko dugu gero neurri bat, ponderan neurri bat. Oinarrizkoan, gutxinezkoan, eta unitatea, txampo unitatea markatzen zuna. Pixukoa, esatzeu, 4 gramo, 22,22 gramo. Kide, erder. Kide, balio du, erdia. Eta bakizue zenba balio zuen txampon hau, justo erdia.
un hemidrama, medio-parma griego. Arze, baina arzetana ez. Arze eta bixuko hau. Euskeraz, zuzendu dugu a los iberistas. Orduan, Kristo aurreko 5. mendekoan esan dezakegu euskerako zenbakiekin daudela txanpora. Eta gurezten dugula, ze esan nahi du, esaldi guzti hori euskeraz. Gero, 8 orrialdean dakazue zenbait eragiketa ulertzeko zertaz ari naizen. ¿Cómo que operaciones? Operaciones comerciales, bai. Non dakazue bat. Horietatik bat hartu du. Horrela dio. Aber zer ulertzen dutzu ez duek, Aber sei sortze erdike tor, lauke erdi tor. Hori dio Iberiaraz. Errepikatzen du. Aber sei punto. Osea, hau dia arnastu barreko estenaldia, bai? Aber sei sortze erdike tor ere, no torri. Tor lauke erdi tor. Bieratara ulertzen dago, Diku, toda, to. Toka, o no sé esto. Tori. Emaitza. Da, deviene, toma, resulta. Osea, que hau da aditza. Hemen mozten da esaldi bat, eta hemen mozten da beste esaldi bat. Aditza beti bukaeran. Euskal sintaxi. Orduan, kontuz, deklinabidekin. Eman, esaten dut, bi eragiketa harremanduak daude aditzekin. Osea, hau da zati bat emaitza batekin, eta hau da beste esaldi bat beste emaitzakin. Abarsei sortze erdiketor zezo nahi duke, euskeraz. Abarsei, bale, amasei. Sortze erdibitu ematen du, bale? Ba, abarse erdiketan sortze ematen du. Sortzi bada, bai? Amasei zatibi, sortzi. Berdin sortzi. Eta bigarrenean berdin dio? Ez. Nun jartzen duke? Lau. Lauke erditor. Eta konparatzen du lehenbiziko esaldiarekin. Nik ulertzen dut, erdike baldin bada, kei, eta. Kei da, gehi edo ken. Erdike ja da operazio erdia egitea. Hau da hasierako zifra. Honekin operatzen du erdira. Bi ematen du, ez? Abarsei sortze erdi, bi. Eta lauke erdia, ez du, jarri barko luke lau erdike tor. Bi izateko. Ez du jartzen lau erdike. Jartzen du lauke erdike tor. Eta hor, ja, pentsatu arazitzira. Gaizki egin dut. Pentsatuz, lauke hori, lauke erdikoa bidela. Ez dijoa hortik. Eta esan nuen, lauke bi. Erdi egiten baiot, sortzi da. Osa, laui, 0,5 zati, sortzi. Osa, berez esan nahi du, abarzei bi zati sortzi dela, bezain lau erdi zati. Sortzi, berdin sortzi. Pare. Gero, sartuta dago bere tratuetan, bai? Zakit, gauza bat zaukan sortzi zati egiteko, eta bestea, erdika egiteko. Bai, pilote ezberdin. Baina, parekatzen ditu operazio bat bestearekin. Bai, bien eragiketa, emaitza, sortze. Suerte. Venga, bukatzea guaz, hori da. Zoriaren ikonoak eta ikurrak eta dena dira zoriekin. Hau da, lau beltxarra, eskuinaldera begira,
eta zoritxar bat ezkerraldea begira. Bere simbologia, bai? Hau da augur bat, etrusko agurea. Zoriekin asmatzen zuna. Dauka, gezia betatzeko arco de la justicia o de la suerte. Gero dauka beste ikono hau, dela Bibor. Bibor antzinean da beste zoriako ikurra. Zakiz zergatik, Bibor, dela zoriako ikur bat. Eta abeak. Bienaventurantza, malaventurantza, osea, dena da zoriekin. Zori gaitza, zori txarra, zorionak, baina greziatik, berdin. Simbologia guztia da, sortze. Hau zer, bronce etrusko de augurar observando el vuelo de las aves. Osea, hori euskaldunak ginen, osea, aguri baskoni. Etruskarrak egin, ez duten ere. Eta augur zorionen ikurra, uste zuen, doble bukle de 8. Hori da zoriaren ikurra, sortze. Dena lotuta dago. Bukatzeko beste eragiketa bat. Horrela dio, konjugatua, erdizka, abarke, bi otar, 6. Otar, 6. Errepikatzen dut. Erdizka, abarke bi otar, 6. Esaten dio bati besteai. Erantzuten dio gero, Agintzen dio hori, erdizka, abarke bi otar, 6. Eta otar, ikusiko duzunez gero, da pixu unitate bat ere. Nola esan dugu lehen etar, bigarrena da otar. Eta otarra, euskeraz da, el platillo de la balanza. Azkia. Otarra azkia. Bai, saskitxoa. Eta pixatzen du otarra 42,24 gramo, exacto. 10 bider etar bat. Etar bat da, agatxoa markatzen du, balantza erromatar baten, agatxoa markatzen duen neurriak, hori da etar bat. Eta pesatzen du 4,22 txapona bezala. Eta hurrengo 10-kako unitatea da otarra. Orduan, erdizkaia daka. Erdiz zerez. Zerez konjugazioa, erdiz, por mitades, a mitades. Bai? Erdizka, euskero dizela. Erdi bana, baina konjugatu esaten badeu, erdizka ingo deu. Erdizka, ingo deu. Hori dato idatzia, oain dela 3.000 urte. Erdizka ingo deu, erdizka, o paso erdizka. Erdizka, pika. Antzinetik, eta iberiarrak berdin esarte zuen. Erdizka, abarkebi, 12 otar, 6, noski. Hor dago, erdizka, 12, zatibi, 6. 6 bana, erdizka. Bai. Eta azkena. Baina, hori diosun gramoak, hori jode sistema metriko dezimala. Hori, Manuel, ez da kataztiri, baina dakaztue jarrita. Non ez dutela espatu nik, osea, greziarrek edo iberiarrek esan zuten. Bueno, guazten adostea, zuek dakazue, 10-eko eta 10 gainera jartzeu. 10 da, 10 deklinazio horrekin. Agundakagu 20. Nola ingo dugu? Dakate ratio bat, buruan sartuta. Bi zibilizazio hauek. Ratio 1,4. Baina, hitz hori oso zarra da, gramoa. Eizer, hori gramoa nik jartzen du. Bai. Hori, ez da, ekartzeko zenbak esatzen du, ustaiko, horrak azue, ustai otarra, 4,22 gramos, zergatik ez zailo ustai duna delako, baina pixua da, abarra, 4,22 gramos, baina gramoa dira egungo pixua, eta jentzako zen otarra edo abarra, kasu honetan. Orduan da, abarra, otarra. Abarra zer da? Los brazos de la balanza. Osea, balantzaren zati guztiak ligatzen zuten
unitate pixu bategatik. Osea, abarra 4.22. Partzudenez. Abarra, sí, los brazos de la barra. O bat, Pixuen astu. abarra de brazos, 4.22. Otara, el patillo, saskitxoa, 42,24. Etara, el agacho de cifras, 4.22. Eta galdetzen du, eta hau da, liluragarria. Agertu da pieza bat, ponderada dena, insertable, eta jartzen du, euskarazko operazioa, eragiketa bat. Jartzen du, sortze, iter, keta, inni, adne, múltiplo de 8. Euskaraz. Egiten duzu hori, 66 gramos pesa. 8 por 8 por 66, 4,22. Exactamente el abarrotar. ¿Cómo está la plaza? Abarrotar. Tercer quiso tocar un abarrotar. 4 kilos, 224 gramos. Eso flipa. Si dices en España, eso, sabemos lo que pesa un abarrotar, te lo marroco y te meten a la cárcel. Baina hori idatzita dago, hori da historia. Gero dakaztue, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, 10 esaldi en el que dicen, euskeraz, goazen neurtzea abarnaka, ez hogeinaka, baizik. Goazen greziarrei saltzeko, urrea eta saltzeko, hamarnaka zenbatzea. Osa, konvertir todo a decimal. Eta dira horrela. Ustai, otar, abar, arban. Ustai, otar, abar, arban. Tómese como unidad el abar, ustai, de 422 gramos. Bigarren esaldi, hau Barcelona. Valentzian, abar danban, balke uni. Lo que es abar, valga una unidad. Valencia, abar danban, eteian. Abar danbaten, eteian, zenbatuz. Ars abarna, biterroketo. Hartu, abarnaka, biterrote, bit, trukean, to, emaitza. Conviértase a decimales el resultado de tomar en decimales. Abarna, biterroqueto. Abartiker, abartz, gutar, para nosotros, de a 10 es lo que el ticker, el juez de mesa de balanza, tome 10 por 10. Tikiniz bir, bueno, irakurri, pila badaude abarkakoak. Gero esan dit, bale adibidez da, bale, osea, balezkoa dena, hor daude. Bale 2, bale 4, bale 4, bale, da, bale, iberdidaz. Biderketa da iter, eta simetrikoki erdi da, ez zatiketa, erdibiketa. Iter, erdi. Badakaztue, multiplikazioko esaldiak eta zatikako esaldiak. Biterroke edo erdiketa. Gero, banaketa deklinazioa. Ka o gate, gatik, gate, iberiati dador. Zuregatik, ez? Zuregate, iberiatez. Zer, esaldi batzuk. Irakurri gehiago, eta zenbakiak hemen dituzu eta deklinazioa gazten horrian, utxa, erdi, bat, bi, hiru, lau eta hogei arte. Letra handiz eta merrilaz agertu direnak. Eta bakarrik txikiz, nik uste dut direnak. Honekin